Galduta dago Peio, bizitzako abentura guztiak bizi ondoren zelai batean galduta dago. Duela urte bat asisten duena. Karlistada bukatu berria zen orduan, eta gerrak utzitako ondorioak begibistakoak ziren. Orduan, aitak, Ameriketara joateko proposamena egin zion. Beraz, lan eginez dirua lortu eta Mitxelekin batera Ameriketara joateko bidaia hasi zuten. Ameriketara iristeko 11 abentura biziko dituzte. Makurarekin hainbat aldiz aurkituko dira. Pirata eta indioekin ere topatuko dira. Bi esklabo hori eskapatzen lagunduko diete. Maitemindu egingo dira. Bizia galtzeko zorian ere egongo dira. Baina lortuko al dute azkenean Ameriketara iritsi eta bizitza berrelekitzea? Salbu egongo aldira. Narrezek. Nora Garaindiain. Lide Market. Eneko Nazarro.